Eta gero, gerra etorri zenean? Gerra etorri zenean nik uste dut gerrak larran harrapatuela. Beste momentu batetan Aita Santi kontatzen dau, berak hori kapellana izan zen ejertzitoan. Eta ez dakit zetorren, Elgoibardik edo horti zetorren mendiz etorri zen eta larrara heldu zen. Eta zen momentua Gernikako bombardeo egunetan, eta bera larran zegoen, eta Aita Alontxik antzeskatu zen, lagundu dira bizkargira joaten. Eta zelan esan ez Aita Alontxiri, komentaten du berak idazki batetan. Zelan esango diot ez Aita Alontxiri, bera joan nintzen bizkargira. Eta handik ikusten genuen zelan abioia sartzen ziren Gernikera, eta zelako keiak atatzen ziren Gernikatik. Eta gero amak, Gernika bombatu zen egunean, Aita Alontxi horra etorri zela. Igual bizkarretik bueltan hori da, nire susmo bat. Bizkarretik bueltan etxera etorri zen, eta hortik goitik begitze behar zekar orain pinu eta da, baina lehen dana landa zenez, hortik etxeganetik ikusten da Eutxagale zona. Eta hori kontatu behar. Eta antza denez, oso osatuta. Eta gero, amak esaten duen baita ere, Ajuriagerrakin nahiko harreman estua zutuela. Baina, amak esaten duen eskutitzak ere zutuela bidaltzen, ze mule guztia zuela bildurra, astarna harrapaten bazioten, beren bila joango zela. Eta gero, gerra nazionala sartzen direnean eta Aita Alontxi zer egiten du, nola joeten da? Antzadenez, dezkedago hori Andoni Unzueta da historiadore bat, karmendarra, dagoena bituritzen. Eta horrek eman diogu eskutitz bat, zelan Aita Alontxi eta beste lau apaiz idazten dioten beren arduraren nagusiari, Karmeldarren arduraren nagusiari, zelan eskutitz bat idatzioten emakume bat urbilu zalda larrara, eta eman ziotela izen batzuk, horrek fraileak alde egiteko lehen larratik zeberaien bila datu, endabizela eta horren antzalde egiten dabe. Baina gero, kongregazioak edo hori ikusten dau desobedientzia bat bezala. Eta orduan eskatzen diete itzultzeko. Larrara edo beraien konbentuetara itzultzeko. Eta honek edatzen da, zelan itzuliko die, eta Aita Alontxiri, anai bat fusilotu diote, eta neba engartzeran daude. Eta egoera horrekin, zelan eskatu aldi da zuen itzultzeko. Eta orduan bere egizaten dute, aparkamena eskatzen diete, eskatzen diotut, baina hori ezin dugu hartu. Eta gero Burgosdik, hor baita dena astuta dago, Cardenal Goma, eta esaten diete la desobediencia, el castigo, que tiene que ser obedientes, y no sé qué, y el régimen, horlakoak. Baina beraiek ez die txutzen. Eta honek egoten die Ajenen egoten die, Frantzian. Ajenen. Eta Ajenen antzadeuz, nik aurkeztu duen dokumentazioaren buruz, hila urtebi. Eta gero, eskatzen diote Txilera joateko. Eta bere idazten dute beste eskutiz bat, eta hau uste dut idazten dutela Aita Santuari esanez, Txilen ambientia oso hostil dagoela Frankoren alde posizionatu dalako gobernua. Eta orduan ez dutela ikusten begi honez ara joatia. Da berriro eskatzen diete, por obediencia, por la norma de no sé qué de la casa, joatia. Eta antza denez gero barku batetan duaz. Baina gero dago horti beste dokumento bat, da ez goberatzen orain norden idazten duena, Frankoren militarrak itsasontzi bat eskuratzen dute. Eta orduan, bat idazten dio Aita Santuari hori zertinatzen ari. Aita Santuari idazten dio, seguru asko, lau bost karmeldar itxasontzi hortan daude. Eta zezu ere egin alduen edo alegin bat egin alduen jakiteko, hor dauden beraien gaitik zezu ere egin alduen. Baina, erantzun ez dakit. Baina hori idatzi duena, bai.